Asteburu honetan, kirola eta abentura uztartu dituen gerlarien erronka izan da Gernika Lumon. Proba bi egunetan zehar burutu da. Eta aurtengo nobedadea, larunbatean ospatutako umeen lasterketa izan da. 7 urtetik 17 urtera bitarteko gazteek, bi txandatan banatuta egin dute ibilbidea. 7 eta 11 urte artekoak, atera dira lehenik, eta ostean 11 urtetik gorakoak. Baina umeena ez da larunbatean ospaturiko lasterketa bakarra izan. 3 kilometroko ibilbidean izena eman duten nagusiek ere lasterketa izan baitute. Gerlarien erronkaren bigarren edizio honetan, nobedadeak izan badira ere, aldatu ez dena probaren izaera solidarioa da. Izan ere, probaren izen emateekin bildutako diruaren zati bat, Espainiako minbiziaren kontrako erakundearentzat izan baita. Horrela, saribanak eta ekitaldiarekin batera, Jose Mari Gorroñok, Gernika Lumoko alkateak, 600 euroko txekea eman dio Juan Maria Urzelai, elkartearen presidente ordeari. Igandean, 12 eta 6 kilometroko probak izan dira. Goizeko 10etan hasi dira elite mailakoak, eta ordu laurdeneko tarteetan txandaka atera dira. Gizonezkoen kategorian, Josu Orbañanos Gernikarra izan da txapelduna. Ordu bete, 20 minutu eta 51 segunduko denbora behar izan duelarik 12 kilometrotan zehar jarritako oztopo guztiak gainditzeko. Honen atzetik izan da Iban Sánchez kantabriarra, 17 segunduko atzerapenarekin. Podiuma osatzen 3. Unai Martin izan da. Hau ere Gernikarra, eta bere denbora, ordu bete, 57 minutu eta 25 segundukoa izan da. Emakumeen kategoriako txapelduna, Luisa Castro izan da. Eta ordu bete, 56 minutu eta 57 segundu behar izan ditu ibilbidea osatzeko. Honen ostean sartu da Leire Altube, 2 ordu, 6 minutu eta 9 segundu behar izan dituelarik, oztopo guztiak gainditzeko. 3. sailkatua Idoia Iturbe izan da. Bigarrenak baino, 8 minutu eta 10 segundu beranduago iritsi baita helmugara. 6 kilometroko lasterketan, Francho Álvarez del Manzano izan da helmugaratzen lehena. 52 minutu eta 16 segunduko denborarekin. Cristian Cardonak jarraitu dio. 59 minutu eta 30 segundu behar izan ditu honek, oztopoa gainditzeko. Jonathan Gonzálezek baino 11 segundu gutxiago. Emakumei dagokionez, lehen 3 Vanessa Alzaga, Amaia Salsamendi eta Esti Martin izan dira. Guztira, 2000 gerlari inguruk parte hartu dute aurten Gernikako gerlarien erronkan. Parte hartzaile gehienek bikoteka edo taldeka egin dute proba. Eta kirola egiteaz gain, ongi pasatzea izan da askoren helburua oztopo lasterketa honetan. Gernika, Valentzia eta Bartzelonatik igaro ondoren, gerlarien erronkaren hurrengo hitzorduak, A Coruñan, irailaren 30ean, Malagan, urriaren 28ean eta Murtzian, azaroaren 25ean izango dira.